Gaurko gazteratu saioan, arrategintza ezagutuko dugu, Txantreako gaztea. Arrategintza naiz, 16 urteko neska bat, Iruñekoa naiz eta Txantrean bizi naiz bizitza guztia. Eta alaitzen ikasten duzu, ez? Bai. Noiztik ikasten duzu alaitzen? Urte honetan bakarrik. Batxilergoa egitera etorri naiz, zeren da Nafar osoan dagoen instituto bakarra arte eszenikoko batxilergoa dagoela euskaraz, eta hemen hona etorri naiz. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, gustatzen zait asko. Baina ez dut ia inoiz bidaiatu. Zein izan da bisitatu zuen azken herrialdea edo tokia? Londres. Eta gustatu zitzen? Bai, joan nintzen kanpainatu batetara udan, eta neukan beldurra hegazkinei, orduan justo horri esker kendu diot beldurra, eta orain gehiago bidaiatuko dut. Eta nora joatea gustatuko litzaizuke etorkizun batean? Estatu Batuetara edo safari bat egitera. Safaria nora? Afrikako zein? Bai, ez dakit, baina joaten zarenean kotxez animaliak ikustera, hori. Bizitokiari dagokionez, uste duzu bizitokiak bizi pozea eman dezakela? Bai, segun norentzako bai, zer nahi ez igual pertsona bat, pertsonaldu bat bere lana du eta betiko egunerokoa berdina da, baina adibidez niretzako igual segun zetokitan hobeto edo txarrago izan daiteke. Zu adibidez Iruñean zetoki aukeratuko zenuke lasai egoteko? Iruñean edo Txantrean edo nahi duzun tokian? Zakit. Edo gustoko duzun tokiren bat, zein da? Kirola egin alduzun toki batean. Bai. Adibidez Argaibaia, duzu hortik korrik egitea edo paseatzea? Bai, daukat etxe ondoan. Irakurtzeko libururen bat edo filmen bat gomendatuko diguzu? Liburuak ez ditut asko gustoko irakurtzea, eta bakarrik irakurtzen ditut institutuak bidaltzen digutenak, baina pelikulak ikusten dut asko Netflix, ohikoenak eta... Bai. Eta ze serie gomendatuko zen iguke? Izena, ez dakit. Estatu Batuetako gazteen pelikula, edozein pelikula. Azkenean beti entretenigarriak dira. Ja. Gustatuko litzaizuke zuri serie horien partitzuke? Bai. Zein dira zure zaletasunak? Kirola egitea, asko gustatzen zait, eta gero ere bai lagunekin egotea. Kirol bereziren bat egiten duzu edo? Bai, egiten dut futbola eta padel, eta ez dakit futbola utziko duan ala ez, baina hasiko naiz gimnasiora eta igeriketan egiten ere bai. Eta herriak edo auzoak aukera ematen dizu kirol horiek egiteko? Adibidez Txantrean neskako futbol talde bat, zelaikoa, ez dago, bakarrik futbol salekoa. Orduan, joan behar zara beste toki batera. Daude asko, Iruñan, eta orduan erraza duzu, baina adibidez horretarako ez, eta padel ez da, joaten naiz beste toki batzuetara egitera. Zuk berez bizitza gehiago Iruñan egiten duzula esan duzu, ez? Bai. Baina zu Txantreakoa zara. Uste duzu Txantrean gazte kopuru asko daudela? Gaztek bizitza egin dezakezu Txantrean edo orokorrean mugitu behar zarete Iruñara edo beste auzoetara? Ez, Txantrean egin alda gauza asko.
Zenbat gazte daude gutxi gora bera ez dakizu, baino uste duzu orekatua dela kopurua? Ba, Ez batzuetan gertatzen da, herriren batean pertsona heldu edo adindun asko daudela eta ume gutxi daudela. Txantrean hori gertatzen da. bai, osea orekatua dago. Bai. Orduan txantreak kaleko bizi handia dauka, ez? Bai. Iruñara nahiago dizun joan. Bai, festetan eta guztietan jende asko. Ingurumen eta aldaketa klimatikoari dagokionez, gazteak kontziente zarete gai horren inguruan? Uste dut ez. Osea, nik adibidez, bai batzuetan saiatzen naizela gauzak zakarrontzitara botatzera. Eta horrela, baina igual edozein tokitan ez daude zakarrontziak edo ez dakizu zer egin gauza batekin eta azkenean lurrera botatzen duzu. Eta gazteek zuen artean hitz egiten duzuen gai bat da? Ez, nik gutxienez ez dut entzun. Eta ezagutzen duzu Txantrean edo Iruñean mugimendurik honen alde egiten dutenak? Ez, ni dakidanaz ez. Eta zuri, adibidez, gustatuko litzaizuke kontzienteago izatea gai honen inguruan? Bai, saiatzea gutxienez erreziklatzea bai. Bale, ikasketak eta lan egoerari dagokionez, ze ikasketa mota egiten dituzu eta ze egingo duzu etorkizunean? Esztenikoko batxiler bat egiten dut, eta etorkizunean ez dakit ezer, zeren hainbat gauza ditut pentsatuak, baina hurrengo urterako aldatu dezaket 3 aldiz. Zu alaitzera etorri zara, baina Txantrean berez euskaraz egiteko aukera dago ere, ez? Bai. Bizitza guztia joan naiz euskarara, baina azkenean etorri naiz. Adibidezuk batxilergo artistikoa beste tokiren batean egin ahalko zenuke, baino erderaz? Zuretzat erosoagoa den tokiren batean? Egin alda Plaza de la Cruzen, baina niri gaztelaniaz gaizki. Claro, orduan agian eskatu beharko litzateke, ez? Bai. Zentro gehiagotan batxilergo mota hau eskaintzea. Azkenean, baina azkenean bakarrik bat egotea oso ongi dago, zeren Baztaneko jendea eta Faiakoak, jende asko etortzen da, Nafarroako jende gazte guztiak. Eta azkenean egiten dituzu erlazioak dira hoberenak. Claro, badoka bere alde hona eta alde txarra. Genero eta gizon emakumeen arteko berdintasunari dagokionez ere, uste duzu gazteak orain kontziente zaretela edo kontzienteago zaretela gai honen inguruan? Uste dut baiez. Bai. Urte batzuk atzerago, igual pixka bat ematen zitzaigun berdin, baina orain kontzientea gara. Azkenean eztabaidatzen den gai bat da, ez? Bai, asko, nik dakidanez ez. Zu pertsonalki adibidez jarreraren bat aldatu duzu gai honen inguruan? Hobetzeko edo zure inguruko norbaitengan nabaritu duzu jarrera aldaketarik? Ez. Orain, bai hemen dena oso berdintxua dela eta horrela, baina adibidez aurreko institutuetan daude jende batzuk egiten dituzela komentarioak eta horrelakoak, baina Sare sozialek ere honetan eragin izan dutela uste duzu? Bai, asko. Gazte mugimenduei dagokienez, zu gazte mugimenduren baten parte zara? Ez. Eta gai honen inguruan ez duzu interes berezirik, Ez, bai, uste dut Iruñan daudela batzuk, baina eske ez naiz enteratu inoiz zertaz doan eta horrela orduan Eta adibidez, gazte mugimenduren baten parte izan beharko bat zina, zeinen parte izango zinateke? Eskizakit, zeren gauza hauetaz, zerbait komentatzeko edo debatitzeko oso txarra naiz eta... Hizkuntzari dagokionez, ze hizkuntzatan hitz egiten duzu zure egunerokoan? Gaztelaniaz. Etxean, lagunekin? Etxean dakite euskaitxo agur eta olakoak, eta etxean gaztelaniaz. Batzutan familiarekin igual amaren familiaren partez, pixka bat euskaraz, baina listo.
Eta gustatuko litzaizuke jarrera hau aldatzea? Bai. Zen euskara hizkuntz polita da, eta azkenean ez dugu erabiltzen. Uste duzu Iruñan urteekin euskararen erabilera galdu dela edo jendeak gehiago erabiltzen duela? Igual jendeak gehiago erabiltzen du ikastola eta institutoetan, baina gero kalean gehienetan erdaraz egiten da. Kirolaz aparte, ja aipatu duzula. Beste eskolaz kanpoko ekintzak egiten dituzu edo ez duzu denborarik hainbeste kirolekin? Bai, ematen dit denbora. Egiten dut erraldoiak, osea, dantzatzen ditut txantreako erraldoiak. Egiten dut ere bai antzerkia. Larun batetan lan egiten dut, ez diat ordaintzen, baina lan egiten dut aurrekin, da pasada bat. Eta gero bai, etxean ratu libreren bat daukadanean, entrenatzen dut. Eta ere bai, pianoa aukitzea gustuko asko. Eta orain hasiko gara gitarrarekin, así que bueno, baina ongi. Eta pianoa musika eskola batean edo zure kabuz? Ez, nire kabuz. Ikasi duzu zure kabuz pianoa jotzen? Bai, hasi nintzen, konposatu nion abesti bat lagun bati. Eta ikusi nuen gustatzen zitzaidala. Eta gero hasi ginen alaitzen. Orduan, praktika... Claro, jarraitu zenuen. Bai. Eta umeekin? Non egiten duzu lan? Bada, Salesianos, Sarrigureneko eskola batean. Bai. Eta hor, deitzen da antitele, orduan, saiatzen gara aurrak ondo pasatzea eta teknologiarekin ez egotea. Azkenean, beti prestatzen ditugu gauzak edo joaten gara izotz pistara edo Bilbora eta egiten ditugu eskursio asko aurrak entretenituak egoteko. Jo, interesgarria. Futbola ere ze taldetan jokatzen duzu? Urte honetan egon naiz Uharten jokatzen, nago Uharten. Eta pozik zaude? Bai, oso pozik. Osea, taldea da hoberena dauden pertsona. Zure denbora librean, baldin badukazu denbora librea, zer egiten duzu? Geratzen dut lagunekin. Edo ikusten dut Netflix. Eta zer egiten duzue lagunekin? Gehienetan Iruñan geratzen gara, eta hor paseoren bat edo egoten gara hizketan. Eta adibidez mendira joaten zarete lagunekin? Ez. Orduan joaten zarete Iruñara eta tabernetara edo egoten paseoak gara edo... tabernetan eta listo. Zein da zure taberna gustukoena Iruñan? Esken niri ez zait asko gustatzen tabernetan egotea. Egoten gara guztiak batera, baina igual adibidez, alaitzekoekin jarautan egoten gara. Batzutan geratzen gara katu eta hor, egoten gara kartetan jolasten. Hotza moduruen batean pasa behar da, ez? Eta kalean ez duzu pasako. Harremanak non sortzen dituzuzuk? Lagun... Bai, lagun harreman, edo beste motatako harremanak, baina bai, lagun harremanak. Alaitzekoekin, eta gero larun batetan joaten naizen tokira, hor monitorea guztiak, azkenean batzuk gure adinekoak hartzen zarete. Bai, osea, eta gero hortik ezagutzen ditut jende askoz gehiago. Orduan, geografikoki zuk Iruña osoko jendearekin harremantzen zara azkenean, ez? Edo Nafarroa osoko, hemen ere, Nafarroako jendea egongo da, Iruñaz aparte. Bale, orduan gazte aldarrikapenak esan duzu gazte honen, gai honen inguruan ezakizula gehiegi eta ezakizula gehiegi interesatzen. Bale, zein esango zenuke dela Iruñako tokirik politena zuretzat? Igual Ciudadela,
Ziudadelaren oso gutxitan egon naiz, baina Ziudadelaren beko aldean dela dena, zelaia eta hori oso lasaitsua da. Imaginatu pertsona bat Iruñatik kanpo etortzen dela, ze plan egingo zenioke egun batean edo asteburu batean egun hori inoiz ez hazteko. Esango nion bizikletak hartzea eta buelta bat ematera joatea, pixka bat guztia ikusteko. Eta ez jatetxe bereziren bat gomendatuko zenioke edo kafetegiren bat edo zure gustoko dendaren bat? Bai, oso famatua dela eta pasta oso onak egiten dituztela en Beatriz edo los garrotes de Beatriz, baina sin más ez dut denda bereizirik. Sare sozialei dagokionez, ze sare sozial erabiltzen dituzuzuk? Oraintxe bertan Instagram, zeren TikTok kendu zidaten kontua, esan zidaten 14 urte baina gutxiago nituela eta kendu didate 5 kontu. Orduan ja, paso egiten dut pixka bat, zeren kenduko didate berriro. Eta bai Instagramen orain jarraitzaile asko lortu ditut eta uste dut zentratuko naizela asko. Zergatik lortu dituzu beste jarraitzaile? Zer egiten duzu berezi? Jendeak dituen, jendeak jarraitzaile asko dituenean, batzuetan hitz egiten dut beraiekin edo ere bai, azkeneko denboraldi honetan jende asko ezagutu dut, Iruñekoa, eta azkenean kantitate handia lortu dut. Eta zertarako erabiliko duzu kantitate hori? Mezuren bat helarazi nahi duzu edo... Oraintxe bertan ez, zeren zentratzen ari naiz beste gauza batzuetan, baina uste dut igual hilabete bat barru, hasiko naitzela igual pixka bat, nola zentratzen pixka bat Instagramen. Bai. Oso bi. Orduan, Instagram izango litzateke denbora gehien kentzen dizun sare soziala orain, ez? Bai. Eta TikTokatzen nuenean, zein zen? Zeinek irabazten zuen? TikTok. Eski, hasten zara bideo batekin eta eski ez duzu gelditzen zen gainera motzak dira. Orduan, Ze alde hon dauzkala esango zenuke sare sozialek orokorrean? Jendea ezagutu alduzula, bai beti esan aldizutela ez hitz egin jende arrarekin edo gauza horiek, baina jende asko ezagutu dezakezu, gainera nire adinekoak, eta enteratzen naitzela adibidez gauza askotaz. Igual notizia bat atera da, eta hortik enteratzen naizen, nik notiziak ez ditut ikusten telebistan, ez ditut gustoko, orduan Eta gabezien aldetik ze gabezi dauzka, edo alde txar? Igual, adibidez pertsona famatuentzako, beraik sartzen den jendea, azkenean afektatu aldiotela, eta gero ere bai gure adineetan dago jendea sortzen dela kontu faltsuak eta sartzen direla zurekin edo lagun batzuei agertatu zaie. Eta azkenean hori. Uste duzu sare sozialek gizarte bakartiago bat sortzen dutela? Igual pertsona batzuentzako bai, baina besteentzako sozialki oso ondo egon alzara. Zerbait berezia komentatu nahi baduzu? Bai, ez dakit. Bestela ja bukatu dugu, esker elkarrizketa eskaintzeagatik. Kaixo Amaia, zer moduz? Kaixo, oso ondo eta zu? Ondo. Lehenengo gauza eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik. Zu itzultzailea zara, itzulpengintza eta interpretazioa ikasi zenuen, eta orain irakaskuntza eta hizkuntzalaritza masterrean ari zara. Orduan gustatuko litzaidake gaur pixka bat euskeraren egoeraren inguruan hitz egitea. Uste dudalako orokorrean ezagutzen dugula nolabai gainetik zein den egoera, baina ez dugula benetan ulertzen zein den
hizkuntzaren egoera, ez? Azkenean, bueno, zehazki Nafarroan duen egoeraren inguruan gustatuko litzaidake aritzea, egoera nolabait berezia delako. Orduan, horren inguruan hasi baino lehen gustatuko litzaidake azaltzea zergatik aukeratu zenuen itzulpengintza egitea. Bueno, nik ez neukan inolaz ere argi zer ikasi nahi nuen, baino banekien hizkuntzekin lotutako zerbait izango zela. Hala ere ez nuen argia filologia batean sartu nahi nintzen, iruditzen zitzaidalako agian garrantzi handia ematen ziola hizkuntza bakar bati, eta niri gustatu zaizkidalako hizkuntzak orokorrean beti. Hortaz, hor neukan zalantza ez nekien, eta gogoratzen dut nire euskarako irakasleak proposatu zidala itzulpengintza karrera, eta hortxe sartu nintzen, eta gainera ikusi nuenean Gasteizen nuela aukera ikasteko unibertsitatean, iruditzu zitzaidan aukera ona, ze modu honetan sartzen nintzen hizkuntzekin lotutako karrera batean, baina baita ere mantentzen nuen lotura hori euskararekin niretzat garrantzitsua zela, are gehiago hizkuntzen karrera ikasita. Eta, bueno, imaginatzen dut, graduan zehar, hainbat hizkuntza ikasi dituzula, zeintzuk izan dira horiek? Berez, karreran sartzean aukeratu behar dituzu 3 hizkuntza, deitzen ditugu A, B eta C hizkuntza, eta nire kasuan A hizkuntza euskara aukeratu nuen, euskara eta gaztelania artean, gero B hizkuntza ingelesa aukeratu nuen eta frantsesa azkenik. Baina, Erasmusa egin nuen Polonian, eta han, Poloniera pixka bat ikasi nuen, eta gero 3. mailan eta 4. mailan hizkuntzak hautazkoak ditugunez, hasi nintzen pixka bat motel arabierarekin eta galizierarekin. Baina berez, lan egin dut frantsesa, ingelesa eta euskararekin, batez ere. Eta imaginatzen dut, hainbeste hizkuntza ikasterakoan nolabait ikusten duzula edo nabaritzen duzula hizkuntza batek beste batekin daukan nolabait garrantzia edo konparaketa hori egin daitekela, ezta? Hizkuntza bakoitzak duen egoeraren edo pisuaren inguruan. Orduan, nola ikusten duzuzuk nolabait euskara beste hizkuntza batzuekin alderatuta? Bueno, oro har, historiarekin alderatuta euskarak gaur egun badauka bizitasun maila handia, baina egia da gaur egun ere alderatzen badituzu beste hizkuntza hegemonikoekin, gure erderekin, gaztelania eta frantsesarekin, egoera oso desberdina dela noski. Dena den, iruditzen zait badela hizkuntza bat egoera oso bereziarekin, baditugulako Euskal Herrian leku desberdinak, eta ez delako inolaz ere berdina zein den euskararen egoera Euskadin, Nafarroan edo iparralden. Eta are gehiago Nafarroan baditugu zonalde desberdinak. Hortaz, nabaretzen da alde batetik hizkuntza txikia dela eta beste alde hizkuntza gutxitua dela, ez direla gauza berdinak. Baina, iruditzen zait gauzak pixka bat aldatuz doala. Orduan esango zenuke, alde batetik, euskalki ezberdinak egotea nolabait aberasgarria izan daiteke, baina aldi berean horrek zailtzen du nolabait hizkuntza baten biziraupena? Gai honen inguruan badago hola zurrumurru handia, eta nire ustez, euskalkiak dira euskara oso berezia egiten duten ezaugarri bat, eta nire ustez badira oso aberasgarriak, azkenean euskara direlako eta euskararen parte ezinbestekoa direlako, baina egia da, esan dudan bezala, gertuko historiarekin konparatzen baduzu euskararen egoera, nire ustez estandarizazio prozesu hori ezinbestekoa zela. Nire kasua besterik gabe, nire familian ez dute euskaraz hitz egiten, eta nik aukeratu dut euskararen inguruan nire ibilbide profesionala egitea, estandarizazioari esker.
Hortaz, uste dut alde batetik oso aberasgarriak direla eta bere garrantzia izan behar dutela noski, baina bestalde baita ere iruditzen zait estandarizazio prozesuari eta euskara batuari baita ere bere meritua aitortu behar zaiola. Eta Nafarroan zehazki zein da euskararen egoera, esan duzun bezala, zonalde ezberdinak daude, baina zein dira nolabait zonalde bakoitzaren ezaugarriak? Bueno, Nafarroan baditugu hiru zonalde eta geografikoki nahiko desberdintzen dira, ze bada iparraldekoa, erdialdekoa eta hegoaldekoa. Zonaldeak dira, zonalde euskalduna iparraldekoa, mixtoa erdialdekoa, Iruñerri aldekoa eta hegoaldekoa zonalde ez euskalduna. Zer esan nahi du honek? Bueno, iparraldean zonalde euskalduna euskara koofiziala da gaztelaniarekin. Batzutan entzuten dugu koofizial terminoa eta iruditzen zaigu hala ere dela bat ofiziala eta besteak ofiziala ez. Suposatzen da, berez, legez, biek izan behar dituztela eskubide berdinak. Hortaz, koofiziala dela bai gaztelania, bai euskara, ez euskara gaztelaniarekiko. Eta bertan, badaude esan dudan bezala eskubide batzuk. Legediak markatzen ditu eta hizkuntzari begira, administrazioari begira eta zenbait alderdirik begira, legediak diktatzen ditu eskubide batzuk, hizkuntza eskubide batzuk. Eskubide horiek murrizten dira nolabait zonalde mixtoan, baino jarraitzen dute presentzia izaten, esate baterako. Iparraldean ikas dezakezu modelo eredu desberdinak, eredua, dena euskaraz gaztelania hautazko hizkuntza izan da, bai eta B eredua da arraroena nire ustez, eta erdi banatzen da euskara eta gaztelania hizkuntzak, eta gero baita ere badago gaztelaniaz hitz egiteko ikasteko aukera, baina euskara ikasgai moduan izan da. Hori iparraldean. Erdialdean badugu eukera guztiak. Dena gaztelaniaz egiteko, dena euskaraz egiteko, dena gaztelaniaz euskararekin eta erdibidekoa. Eta hegoaldean barkatu, berriz, aukerak murrizten dira eta soilik badago aukera ikasteko euskara ikasgai bezala hezkuntza publikoan. Dena den badaude saiakera batzuk eta ikastolak elkarteak sortu ditu hainbat ikastola, eta orduan badago adibidez Tafallan ikas dezakezu euskaraz, baino beti ere ari gara hezkuntza publikoaren inguruan. Beraz, zein da desberdintasuna Nafarroan, naiz eta komunitate berdinean hitz egiten ari garen, zonaldean munizipioka banatzen dira eta batzuk lortzen dituzte eskubide batzuk eta beste batzuk. Eta horren inguruan zehazkizu 2021 soziolinguistika klusterran parte hartu zenuen neurketa egiteko zehazki tuteran. Nola ikusi zenuen neurketa hori egitean, nola bizi izan zenuen zuk edo nola ikusi zenuen jendeak hitz egiten zuen euskaraz edo nola izan zen? Bueno, neurketa prozesu horretan saiatzen gara neurtzen euskararen kale erabilera. Hau da, ez zenbat pertsona dauden hezkuntzan edo etxean edo batzutan gertatzen dena da euskarak baduela baita ere lotuta identitate, sentimendu bat, eta orduan batzuetan esaten dizute, zuk euskaraz hitz egiten zu, bai, eta gero errealitatean ez da horrela. Beraz, nik parte hartu nuen kale erabileraren neurketan. Eta niri egokitu zitzaidan lagun batekin tuterara joatea, eta berez gure lana zen neurtzea kalean, ibilbide batzuk egiten dituzte kale handienak edo ez dakit, presentzia gehien dauden jendearen presentzia esan nahi dut dauden kaleak eta ibilbide zehatz bat ematen dizute eta ordu batzuez neurtu behar duzu ez bakarrik euskararen erabilera baizik eta hizkuntza guztien erabilera. Hau da, zuk entzuten zenuela norbait gazteleraz hitz egiten, jartzen zenuen
Aur bat, ez dakit zer inguruan, tarte inguruan adina. Generoa eta jartzen zenuen euskara, gaztelania, frantsesa eta beste hizkuntza aukerak zeuden, ze baita ere entzuten zen arabiera eta beste hizkuntz batzuk. Eta bueno, egon ginen hilabete batez, ez egunero, baino bai larun batetan, asteartetan, hori, hilabete batez egun osoan, eta entzun genuen euskaraz 3. Hortaz, hilabete, joaten ginen larun batetan, eta astearteetan, asteazkenetan, ez zen egunero, baina, oso esanguratsua da, baita ere, esan duguna, segun eta zein eskubide ematen zaion, hizkuntza bati leku batean, gero horrek daukan ondorioa kalean entzuterakoan, guk entzuten genuen euskaraz eta apuntatu. Baina, kale neurketa hau egiten da Euskal Herri osoan zehar, guri egokitu zitzaigun herri hau, baino egiten da Iruñan, eta Iruñan leku askotan, esan nahi dut, segun eta zenbat pertsona dauden, eta emaitzak ez dira inolaz ere berdinak Euskal Herri osoan. Baina, hau da zonalde ez euskalduna, eta ikusten dira ondorioak, horren ondorioak. Eta, klaro, eske honen inguruan eztabaida handia dago, azken finean, esan dugun bezala euskara hizkuntza txikitua delako, eta nolabait garrantzia handiago emateko edo jendeak hitz egiteko nolabaiteko neurriak hartu behar dira, baina askotan dirudi neurri horiek euskaraz ez dakien jendearentzat kaltegarriak direla. Zer uste duzu horren inguruan? Bueno, eske horretan baita ere uste dut gure gizartean pixka bat gehiegi politizatu dela hizkuntza batzuen erabilera, eta gero gizarteak lotzen ditu bakarrik politikarekin hizkuntza batzuk. Nire kasuan, nire ustez hizkuntza guztiak aberasgarriak dira. Guretzat, aniztasuna, nire ustez, gure herrialdeak duen aniztasuna iruditzen zait bikaina, ezin duzula aurkitu leku askotan, eta ja bakarrik euskarak berak duen aniztasuna, esan dugun bezala euskalkiei begira, nire ustez iruditzen zait zerbait oso harrigarria. Hortaz, jendeak bakarrik hizkuntza baten erabilerari lotzen badio, inposizioa edo horrelako etiketak, niri pena handia ematen dit, ze nik ez dut pentsatzen horrela bakarrik euskara sentimendu horrekin, sentimendu hori dudalako hizkuntzarekiko, baizik eta hizkuntza guztiekiko, aniztasunarekiko. Orduan, nire ustez, kendu beharko genuke politizatutako begirada hori, eta probestu hemen ditugun aukerak. Bai, eta orain nolabait amaitzeko, gustatuko litzaidake esatea, zuri euskara hizkuntza moduan zer iruditzen zaizu dela daukan nolabait ezaugarririk bereziena edo politena, zure iritziz? Ze zaila esatea, ez dakit, niri iruditzen zait hain hizkuntza txikia izan da, hiztunei dagokiola. Hainbeste aniztasuna aurkitzea, adibidez, esan dugunaren inguruan, euskalkien inguruan, edo hiztunen artean hainbeste pertsona egotea Euskal Herritik kanpo munduan zehar diasporari dagokionez, eta hain hiztun gutxi egonda lotzen gaituen sentimendu hori iruditzen zait oso polita. Joaten zarenean oporretan beste herrialde batzuetara edo beste leku batzuetara, eta entzuten duzu aita bat, kaixo bat, eskerrik asko bat, horrek sortzen dizun sentimendua iruditzen zait oso polita, ze baditu bere erronkak hizkuntza gutxitua izateagatik, baina uste dut baita ere horrek ekartzen dituela beste gauza oso polit batzuk. Amaia, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta kontatu diguzun guztiagatik, oso interesgarria izan da. Zuri eskerrik asko gonbidatzeagatik, plazer bat izan da. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.